-0 gradu itxendo kanpuen. Eta lan dabe jun bigara lorak urestatzera, eta gero inbidogu harrikue. Eta gero emonduzkue jai, ze deitxukozte Euskal Irratitik, eitxeko elkarrizketa bat. Beraz, ondo. Baina loguri dauket. Hemen bideoak editatzen da YouTubera igotzen, eta konturatu naz hemengo interneta bestala oso ona. Orduen doketen alternatiba bakarra bideoak igotzeko da kalidadi bakatzie. Orduan zitzen dut, apurrat txarra ikusiko die, baina gitxinez bideoak gozu ez. Eta hemen prestatzen azibiko naz, ze ordu erdi barru ditukozte Euskal Irratitik elkarrizketarako, eta ez dakiz esangoten, orduen zuze prestabiko dut. Beraz? Irratitzen nau itxaitzen dabizen elkarrizketatzen beste bat, eta gero noian ni. Niretzako, ez? Ze azkenan, pentsago etorkizunien, 10, 20, 40 urte barru zelako postasuna emongozten, ikustie, 23 urtega zelako paiasu nintzen eta ze ondo pasan eban Ameriketan, ez? Baina gero, nik YouTube asko ikusten dut, baina ez dut aurkitzen euskerazko bidixorik. Orduan erabakin eban, ingo itxuzela bideo honek euskaraz, hola me bai euskaraz sustatzeko YouTubeen, eta apur bat, ez dakit, desmitifikatzeko edo euskara ezin dela egunerokotasuneko hizkuntza. Elkarrizketa jain jea, bueno, nahiko ondo junda, ja nervioso kendu ditut, eta bain korrika itera. Baitaz nahi, prest? Bueno, ja korrika inostien, goiez mengo amak itxen dugu bierra eskolan, holan, atzaletan emoten dugu, estraskolar moduen edo, umie zaintzen jolasak eta orduen egungo gara itxasen dani, da ingo dugu, preparago dugu abesti batzuk euskeraz, ingo dugu euskal dantzako bai, eta nik uste dut guztako jakela umei, orduen, ia ber, horre beraz, mandolina hartu, eta goiez. Shake their heads and smile back at me and sing, oh, Mr. Lee, where can you be? Oh, Mr. Lee. And right. 1, 2, 3. Right. Left. Right. Oh, sorry. Feet. I bet you can't do this. Knees. Elbows. No, you can't do it backwards. Body. You do it. 1, 2, 3. Ears. Oh, no. And don't forget to jump. Oh, Mr. Lee, where can you be? Oh, Mr. Lee, where can you be? Ze ikusi dozu esumiek dantzan, Bueno, nahiko eiz esan da nahiko txartin da. Gitxinez saiatu die, eta urrengo azten uste jungarela berriro, eta orduan gitxinez saiatuko Txuralai da San Petrike ondo antzatzen. Ia lortzen dagoen. Zuzer duzu itxasne. Baietz. Baietz? Urrengo azterako? Eta igual, gaiz pentsatzen igual, erakustie zazpi jauzi bai. Baina ere apurra gatxau da, orduen. Pizkanaka.
Ikusten egune, eta saiatuko naz kamera jartzen kanpuen, eta egiten beste timelapse bat. Baina ez dakit lortuko den, baina bueno, saiatuko naz. Daukakotia leku bat jartzeko kamaria da ingot.